zerbitzu publiko egiten jarraitu beharko dugu, adi! Hemen datoz eta asteko momentu honenak. Opale! Aste honetan oso miluze abilak izan ditugu. Epa, denetik pixkat. Epa! Izan dute. Bosteko agarriz ere elkarri diplomazia batean, Bilazki, respetuz, Ondo, Ai, me sartu. cago en la madre. Beno, orokorrean nahiko jolasti ibili dira denak. Gainera gaur, superondo jolastu dugu. Bada barraultzarik zuen etxean? Bueno, bai, arrantza bai. So esaten du, sodioak. So! Enanoak, Ez, boxeo, ez, zer da hau? Miluzen, beti jolastearen alde. Txakurra handi bet politxaue. Edo zu. Zabaldu Tinder. Bai, hori da. Han nau. Jolazaren alde gaude gu. Eta baita beinatek txistua jotzearen alde. Nola? Hortan, ez zarete jaioak ez? den inezin da. Zertan zarete ba, jaioak? Txistu da jotzen. Txistua jotzen. Bainat, txistularia zara. Bai, bueno, Ez duzu esan. ez da, eta presumitzen du ez zerbait. Hasi txistulari hautsak entzen, Ire bazizkeo, Zakua irabazi eta... bihar txistuak inazaltzen az. Zuk agurra eta galpartxorok dantzatu Dantza. edo... Inago. Bikain. Eta... Agur! Eta hori.